Zarate da, momentu honetan Garagune Bergara eta Garagune Arrasateko arduradunanaz. Fundazioen Goienetzen egiten dut lana, eta zerbitzu honen helburua adimen urritasuna dauken personen bizikalitatea hobetzia da. 15 zentro dauz, Gipuzkoa mailan, eta danetan praktiketako pertsonak eduki izan ditugu. Beti eskertu dugu, eta beharrezkoa dela uste dugu, praktiketako pertsonak izatea, bai eurentzako eta baita guretzako ere. Betidanik izan dugu gizarte integrazioko ikasleak. Lehenengoko aukera da lan mundura hurbiltzeko. Ikasi da horien guztia benetan zerbitzu baten aplikatzeko, eta guretzako ere bai pertsonak formatzeko. Nik uste dut ziklo honetan oso erresa dela balio dabien pertsonak aurkitzea. Bihotzez egindako lan badalako eta hortik abiatuta beti egiten dugu lan on bat. Badaukogu rekorrido bat, badaukogu ikasteko, bai gure lanian eta bai arlo pertsonalian be bai, ze lan honek bai eskatzen dau bi arlo horrek lantzea, baina beti topau izan dugu pertsona oso baliotsuak eta kontratau izen ditugunak bai ordezkapenak egiteko edo pertsonak momentu honetan gurekin dabitzela plantillan lania. Bai animauko nauke edozein pertsona sentitzen dauena marne motivazio hori edo interes hori ikasteko eta hurbiltzeko mundu honetara benetan egitea, paus hori ematea. Berdin da, ze adin daukotzun, importantiena da eukitzia barruan interes hori. Oseak animau.